Ander eta Naia. Ipuin hau, bi lagunen istorioa da. Ander, gizon basua eta lodia zen. Bere ahotsa grabea zen. Eta kantatzen zuenean, horrela entzuten zen. Ander naiz basu eta lodia, grabea da nire ahotsa. Anderren laguna, Naia deitzen zen. Eta biei musika asko gustatzen zitzaien. Naia egunero abesten zuen. Eta bere ahotsa horrela entzuten zen. Ni Naia naiz oso altua eta argala, nire ahotsa agudo entzuten da. Hainbeste disfrutatzen zuten kantatzen, talde bat sortzea erabaki zutela. Anderren ahots grabearekin eta Naiaren ahots agudoarekin duo zoragarria sortuko zuten. Biok batera duo polita